jantzi eta ikusi azoka, trikitilariekin kaletik saltoka, eten ez dadin inoiz euskararen soka, eten ez dadin inoiz euskararen soka. Ez daudenetik joan denean jada hamarkadan, azken aldian nagusitu da munduan ikaran. COVID gaizto honen eskez, mundua bete da etez, beraz egungo gure beldurren txertoa zuzaran. Lortzerik izan danekez, jardungo naiz gogo betez, Lete poeta baino gehiago de Xabier Letez. Maite zenuen Euskal Herriak sortzen zizun mina, Euskal Gatazka ez baitzegoen zuretzat egina. Euskaldun honi zenean, sarritan etxipenean, zugan askotan gaien duoizen naiata ezina. Poesia zuzenean, txertatzen da barrenean, lerro artean gertatzen dena bizitza denean. Izarren hautsa abanera eta lore bat zaudi bat, aizea dator ifaraldetik hartuz gero aintzat. Salvadorrekin emeki, parrandetan kantuz beti, Euskal Herria hartu zenuen une oro gaitzat. Historiaren aterki, bertsoa edo olerki, abesti batzu bihurtu dira gero ere serki. Ume zinela bertsolariak sarri ikusita, herri hizkuntza hor gelditu zen zugana txikita. Haiek ardoa edan da, bertsoaren soinu banda, doinu zarretan pausatzen zuten aldizka aldizka. Beraz eri oren txandan, iritsitako handan ba, zure barruko aurtsiki ura hilgabe joan da. Kontzertuetan kanten tarteak betetzen abila, hitz egin baino gauzak esanez hizlari umila. Plaza gizona izenak sortzen zizkizun problemak, ala zinela aitortzen ere konplexuak mila. Bersolari zantzu denak ez alditu nabarmenak, bete lan zena lan bete eder bihurtzen duenak. Azkenak. Pandemiaren garaiku dela laisterra maitzeko, virus kontuen erruz norrote optimista peto. Gaixotasunen arian, zuri modu nabarian, esteetako gaitzak erasan baitzizunez kompleto. Berriro itxi aldian, sartuz norbere kabian, Lete eskutsatuz, senda daitezken denak agian. Elektriken altzagoza, Xabier Atzaiu zarroarenak, jasota ozen ahotza, nuklean lurra paradizua, pozbekizu bihotza, hain gabe aldiz goze gorria, azalerrea urrotza. Hauek bizia dakarte behitzat, beste horiek eriotza. Venezuelatik uneko zorra, egian egin zen neska, eta gauzak zuzen bideratzea, denezal zerreion kezka. Biologia kimika lana, gelitzerin ezin eska, ezein kobitek, edo ardurak,
ezion egin gainezka. Natura zuen ama maiteño, itxaso baso zeinezka. Nuklearikan ez zuen maite, gerra konturik ez ezta. Aurrak ezika ekologian, bultzatu oizuen festa. Denbora urri hartan egina, zehazki neutzerik ezta. Jaie mura sartuta zuten piztu dira izkan bila, hango horroa pelotakala, metraleta zein furtzila. Alde batetik nazional aldra, bestetik guardia zinila, naiz eta hauek ez ziren asko, soilik bosteko kuadrila. Jaiki handiko pauso bizkorra, armen behatxu zotila. Aetzen izan oldarze utxa, jendera usia zezoia. Eskarmentua behar zen eman, irten ziren horren bi. Gradixaloa aneroli zen gorrotoak eragilan. Lagunek jaso zintuzten gladiz, gozoa multxu emaro, herriaren azinetaia, guardiei joa zorda. Tarik ez zenuen gaixoa,